Beste urte batez, euskal preso politiko eta ieslariak gogoratuz, Harrera elkarteak martxan jarri du elkartasun zozketa. Otzara handia da benetan zozketatzen dena, eta hoi bezala abenduaren 31an burutuko da zenbaki saridunaren zozketa. Juan Ignacio Elgezabal eta Agurtzane Urizarrek xehetasunak. Otzara erraldoia zozketatuko da Gabon Sarregunien, abenduaren 31an, eguerdiko ordu bat erdietan. Gernika Lumoko Bidaguren Harrien Arkupe aurreko zelaigunean. Otzara erraldoi honen hornitzaileak, ostalari eta dendari voluntarioak ez ezik, herritarrak ere badira, eta eurek gure dutena eskaintzen ari dira, jada otsadar eder bat osatzeko asmoetan. Ideia da beste batzuetan egin izan den moduen, oraingoan ere elkartasun zozketa hau egitea. Alde batetik, giza eskubideen kontrako baldintzetan jarraitzen dutelako geuretik kanpo dauden euskal preso eta ieslariek. Etxetik urrun, sakabanatuta, gaixorik, giza eskubideen urraketak senide eta lagunei areagotuz. Eta bestetik, kartzelatik edo atzerritik herrira itzultzen diren gizon eta emakumeak geure laguntza osoa behar dutelako normalizazio eta kohesio soziala lehenbailen lor ditzaten. Horretarako bada sortu zen preso eta ieslari ohiei asistentziarako laguntza integrala eskaini behar zuen elkartea. Harrera elkartea, hain zuzen be. Beraz, geure herritar, kideen gisa, eskubideak urratuta ikusiz eta egoera hauek sortzen duten laguntza behar izana kontutan hartuz, eurenganako geure solidaritatea agertzea tokatzen zaigu. Zozketarako txartelak Busturialdeko eskualde osoan daude salgai, eta Otzarako produktuak ikusgai daude Gernika Lumo Harrien eta Bidiguren artean dagoen erakusleioan. Dendari eta ostalariei ez ezik, herrikide orori ere luzatzen diegu deia. Voluntario moduan osatzen ari direlako zozketatuko den elkartasun Otzara. Animatzen ditugu ba, eskualdeko geure herrikide guztiak elkartasun zozketa honetarako txartelak hartzen joan daitezen. Solidario gara eta horrelan jarraituko dugu izate. Busturialdean 2018 abenduen.